Ran Robert Ran, po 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 po, Ran Robert Ran, po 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 po. Ai ama, zenen kanta polita eta zenen auto ederra, Ran Roberra. Zer gertatuko ote zen Ran Rober eder horrekin? Seguru aski, kilometro asko, erdoiar eukiko zun, eta seguru eskin nausik desguazea botako zula. Ai, ze pena, olako altxorra. Ai, gure Jesus Marik harrapatu izan balu. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Jesus Mari, ongi etorri, zer moduz? Berdin, ondo, hain diokon. Oaindikan, bai, sasoian ikuste zai, bai. Ze, zukaldatzeko prest etorri altzea? Ba, haizu, ez da aldeiteko hemen dio, zen prestakizunekin. Bueno, zer zeingo du elkarrekin, ez da? Bueno. Zer gertatuko zan Ran Robert horrekin? Abestiko Ran Robert txukun hori. Nune ongotea, desguazen baten tirata? Ba, baliteke, baina Land Roverrak estimatuk izan die kanpoa eamaten. Afrikako oso bilatuk die, eta ni pentsatzen dut konpondu eta hautza igual bialduko zuela. Segura eski, ez da? Gaur egun gaina, ez da, gaina infama ona, ez da, Land Romper deitze diola, gaur egun, ez da? Bai, azkeneko Rangerrak entzunik izan dut ez da biltzela ondo. Nik tira iteko, obentxona bezala bilatzen dut Ranger Roverra. Baina ez azkeneko berritako. Elektronikak eta bestiak eta gauza raro asko. Gutxinez, oain dela, 7 o 6 urteko, zergatik tira iteko, 3 tonelada terdiko kotxea eamateko. Indarra berdu. Indarra behar du. Orduan, nekin ondo ibiltzen da. Baina entzuten dut azkeneko India niken dien ez da biltzen da. Ez da lehenoko bezalakoak. Eta, kiston pena da, ez da, lehenoko kotxe mitiko horiek eta kotxe klasiko horiek eta zenbat bukatuko zuen desguazian eta fundituta berriro burnile iteko. Olako altxorrak. Pentsau behar do, gerran onduena ezerbe gelditu zala. Miseria handia ezan, eta antzineko kotxek metala asko gitzen zuen, kobrea, latoia, eta orduan behartzon urtutzeko, zatik kanpon beste gerra bat sortu zen. Hemengoa bukatu eta gerra mundiala zen. Orduan, etzetorren kanpotio ezerre, eta hemen gelditu ginen ezer gabe. Orduan, antzineko kotxe asko puskatu beharra izan duzuen metala aprotsatzeko. Eta horrek utxuna handi bat utzizon kultura antzineko kotxena. Kotxia gurtu, balakiteko, Eozin gauza, bai, eozin gauza. Bueno, Jesus Mari, zuk eundoko bilduma dakazu, ez da, kotxe klasikoena, zenbat auto dazkazu? Nun dazkazu? Kalen, garajen baten, baserrin, nun dazkazu sartuta? Kalen ez da guzti. Sekretu da nun dauden, sekretu da nun dauden. Oiek, metal asko dauke, eta gaur trenak egelditu itxeitu kendu dilako. Oiek ez arrapatzia. Kotxea kalen uzten badeu gaizki biliko moitzen. Bueno, gaur, Jesus Mari, Etxeberria eta Bilok, ingo deuna da, potxa batzuk, bakaiukin, saltxa berden, eta ongi pasa, ez da? Bale. Mekanikari ikasiko deu, adi lagunak. Bueno, lagunak eta Jesus Mari, garatuko izuet pausuz, nondik noebiliko gean, potxa hau egiteko garaian, bakailu eta guzti. Ingo deuna da hemen potxa simple batzuk. Lapiko batean jarriko ditugu potxak, ur pixkatekin, jarriko deuna da tomateekin, tipulina, piperrakin, gatza puntxua eman, hor goxatzen utziko deu, eta gero ingo deuna da, bertatik barazki katea, barazkik salda pixkatekin birrindu, bertara gehitu, eta potxak listo. Lehendabiziko urratza egin deu. Gero ingo deuna da, bakailua gehitu, eta bakailua ingo deu saltxaberdian. Saltxaberdian iteko bakailua, ingo deuna da, lehendabizi, errebosatu ingo deu. Irinetik pasa, arrautzeti pasa, prejitu,
eta reservatu ingo deu. Eta ingo deuna da saltxa berdia. Hor dakau, baratzurila, tipulina, ardo txakolina, ardo zurila, irina, arrautza eta hilarra dazkau. Ingo deuna da, ondo gorritu tipulinakin baratzurila, hoi ondo gorrituta donean irin pixka botako dio, irin horren gainetikan ardo pixka botako deu, dio ingo deuna da, hilarrak bota, igual ur pixkat edo balinbakau potxan salda pixkat, hoiz ere bai botako dio obligatzeko, eta geho hor gainean perexila bota, bakailua jarri, eta geho plateratuko ditugu, potxa batzuk, bakailu pixkatekin gainean. Nahiago non bugia batzuk aldatzea motorra baino. Bai, oire inberko ju, danetik ingo du, bale? Bueno, ni jarriko etena hemen, nahi okuzu eskuak grasaz bete, olio baino ez, da? Gehiena, hoi ibiltzen dut eskuarten, eh? Bai, Zuritasun gutxi. Zuritasun gutxi. Gutxi. Bueno, baino, batzu zuritzeko lagunduko jazu, ez da? Bai. Venga, hemendik berko ditugu, lau edo bost ale zurituta, eta gero txiki da. Gero nire bazu txikitu ditut, zuk lagundu zuritzen, bale? Eta nik hemen ingoetena da, potxa martxan jarri. Hemen barazkik erditik moztu, barroa sartu, eta hoi goxatu inberdeu, gero ja birrindu ingo deu. Bueno, eta hemen inberdeu lan pixka eta mingainai eman, bale? Ne bizi guztin, kotxe zarrak ezin konponduik eta guain zu batzurik eman nahi. Haude garria. Haude gau marka, Bueno, Jesus Mari, kontatu, esan deu kotxe mordo bazkazula, kotxe klasikuak. Noizko kotxia dazkazu? Zein da dakasun kotxe izarrena, adibidez? Zarrena 1880. 1880? Bai. Katxila, mar. Eunda, zenbat? Ja, eunda berrogei urteko kotxia? Ja. Eta ze auto da hori? Hoi, elektrikoa. Elektrikoa gainea? Eta guain modernua gehala? Elektrikoa eta vaporea erderaz esplosioko motorra etortzeako aurretio zien. Elektrikoa atazanen, Parisen, media bat, karrera bat eten ia eun eintzon. Gara joitan. Kotxe elektriko burua ustea izan da beti orduan bateiek o akumulador esaten zaio erderaz etzan rekuperatzen, zatik sistema kargatzekoa zan dinamoa. Dinamo sistema. Oain da alternadoria dana. Eta alternadorea eta asko zerrezabo rekuperatzen do. Eta dinamoek kostatu itezitako bateria kargatzia. Bai, io eran bato izan ezkeo, konsumoa doble izaten zan eta gaizki biltzen ziren. Osa, lauan ondo, taldapa berare, baina goraka komeri. Bai, goraka gaizki. Baina aurrenekok elektrikok, Espainiko erreginak ekarri zon aurrenekoa Alfonso XIII Andrek eta ibiltzen zon Madilen kotxe elektrikoa. Eta kotxe hori da zuk dakasuna? Ez, nik dauket Parisen transportea iteko Louvre museoa. Museo del Louvre. Bai, kuadrok eta gauzak eta batetik bestea emateko. Eta gero, ni dauketen eukizon jendea estazio buru tio eamateko museo. Eta martxan dago? Bai, dana restauratuta da. Bai, Bai. Eta guain ondo kargatzea ditu bateria. Guain litiozkoa garri aldiozu, ze garri diozu. Ez alternadoria garri aldiozu. Ez noa litiozkoa jartzea. Zatik gu ibiltzen gea kamioiak azidentekok eta biltzen. Eta tokatu zaio elektrikoak. Autobus erretako eta jaso ditu litioko bateiek eta plomozkokin batea kontenedoren biltzea etortzen dienak igez egiten ikusten duenen litioko bateia. Orduan utzi ezin dugu hartu puskatzeko eta ezertako. Eta zuk aipatu ezu Alfonso Amairugarrena, badakazu kotxe bat beak eukitakoa o bea ibilitakoa? Ni dauket bea ibili izandakoa. Kotxe bat hemen eintzana izena Donosti jarri ziren. Kotxeak beak Donosti izena du? Donosti izena du.
motorra da bat eta bastidorea bat. Eta Osa, bata, San Sebastián 0001. ez letri gabe guendikan. matrikula ez. Matrikula ez. Zergatik egin zan aurrena motorra 23 eta kotxea bukatu zan 25. Da bitarten motorra itxasoko txalupa baten proaketan ibili zuen. Bai. Orduan, 1995 ez zintzeken matrikula 1 izan, zati matrikula 1 da 1901ko. Bai. Eta hoi etxendakat. Hori detxien da gazu? Bai. Martxan? Hoi, bai. Hoi martxan? Bai. Bakazu autoikan ez da ona martxan, odanak martxan dazkazu? Oain konpontzen nahi neizena, oain dio asko falta da. Vale. Eta zen... Denborekin osasune baldin badau, ba. Eta ze kotxekin zaude guantxe esku artian, zer dakazu? Zer Bai. izan konpontzen? Hispano lau bost bat ola intzien karreratako. Bai. Alfonso XIII modeloa, azkenekoa. 1914 da. Hemen garai hartan Tolosarra papelerok eta indar handia zuen. Bai. Lasarteko karreran organizatzen bat. Hor Bugatti zion, ez da? Bugatti ere bizkorra zen, hemen asko idazi zituen karrera asko Bugatti. Baina bazitun kontrario, delajeare kontrario gorra izan zon. Hau, Alfonso XIII hau, karreratakoa, Tolosa batek ekarri zon, papelero Ramon Irazusta izeneko. Gizon hau oso aurreatu zen garai hartan. 1912 hegazkine hartu eta biarriztio be semeekin etorri zan Donostia. Ondarreta jetxi zan. Eta erreginai, Alfonso XIII Andrei iakusten egon zan, hegazkine. Eta hegazkina ondarretan ze... Bai, argazkiketanak, bai, kontxan ez, ondarretan. Ondarretan, bale. Bai, Ea 1912 zeinek hegazkinekin ibiltzen dan hemen. Bertako gizona, enpresarioa, papeleroa. Ibiliko zian, erregiak eta bea, ez da? Errege hegazkin handikin momentu hartan, ez dut uste ikusi izan duzanik. Kotxeekin, bai, ona zan. Alfonso XIII... Irazusta, esan dezuzela, Bai, papeleroa, txaraman. Papeleroa. Handau, hendio uste enpresa. Eta orduan, autoiek nola lortu zenituzuk? Nondikan hartzen zenitun auto zarroiek? Non topatzen dituzu? Batzu zatika. Zatika? Bai. Bai, igual auto baten aurrekaldia bestian, atzekaldia bestia, motorra eta azukten... Ez, gizon bat, izan zen hemen aurrena biltzailea, gerra bukaeran, pasaian zen, etxe burua oso izena. Eta horre jasotzen zituen, erdipuskatuik eta gerra zibilen bukatu zuen kotxe asko. Bai. Eta nire atxek behakin amistade handie zaukan. Eta gizon horrek ikusi zin mutikoa ze gustatzen zitzaiela antzineko gauzak rekuperatzea. Zure aitei, ez da? Eta ue hasi zan nire aitari ematen nik pixkanan konpontzeko. Arre zauken bilduma bat handie auto erdipuskatuk eta antzineko hemen. Eta horra zizinaten... Horra zinitzen... Zure aitaia taierra sekan, mekanikoa zan, taierra sekan ja. Zure aitak, edo baserri nun konpontze zituen. Nire aita zan antzineko tresnan biltzailea, kutsa eta Euskal Herriko kulturako mueble eta gauzak. Eta ni garaje mekaniko ikasten dibilearen nire afizioa pasatu zen kotxetan. Egia esan, kotxek historia da gabe barruan, ez da? Historia asko... Hemen handie. Baina hemen geopena dare bai, askotan esaten duen bezala kotxe bat kilometro asko, golpen bat, erdoliak eta beti menga, desguazea. Zenbat auto bukatuzko zuen desguazean, konpotzeko balekuak zianak, ez da? Nik ulertzen dut gaurko kotxe bat desguazea jutea, zatik txapa eta plastiko eta... Ez du izango iraupenik. Ez da kalako. Zatik elektronika eta dauzken txipek eta gauzakin, ez da, baino antzinekok eiten zanen
betiako itentzan. Mekanika purua, ez da? Zeine baino zeinek hobea egin. Ja. Orduan, iraupena haundi izaten zan. Nagosie jungo zan, baina kotxia hor. hemen gelditzen zan. Ona. Kotxe batzuk bilatu ditu oso soik, baina gutxi, ikutu gabe. Hoi da izan legiken abeastasunik ondina, origenen bilatzea. Baina puskata kabaldin badau, gaur liburutegi eta gauzak ona daude. Hoi danak egon moldatzeko eta jartzeko, ez da? Eta, entzezan behar nizun, adibidez, hemen gainea, zuk esan dezun bezala, gerra, pobrezia, etzion kultura gordetzeko, ez da? Asko, zuk esan dezun bezala, desguazeta, jendia pixua batiko burniatik diru pixkat emango zioen, eta alperri galtezia, baina beste herrialdetan baiziola kultura gehiago gordetzeko autok eta hola, ez da? Etzan izan, gerra, anai arteko gerra arte, kultura ikeragarri izan duzan hemen. Zatik hemen dana zeon, egazkinen karrerak, zaldinak, kotxenak, hau Monaco, Monte Carlokin pare jartzekoa zan. Nola liteke mundu hoi hemen, eon, eta burruka batek, dena zapustia. Dana eta kulturea kendu. Burutio kendu. Zatik, hemendik, bida, ez Frantzialdea, Portugal aldea, juten batzea, Portugalen noen dio kultura gehiago dau. Portugalen museoa karamulon jarri zalna, aspaldikoa da, hemen ez daukun garaien. Eta hemen beti aurrea eta beti aurreko gauzak oso baino atzeko astutzen askotan. Hau ez, Honei heldu zio, ez da? Hau eusten da. Ondo, heldu dio, zorionez, ez da? Hau asko akordatzen geha, hortik aurrea ebiltzen gehanak. Inglaterra, Amerika Nortea eta juten bazea, ez dut joango. Hemengo janik eta gutxibike. Ni nahiz harritzen etortzea honea, jentea guztua. Goxatzea, ez da? Jatea, zatik. Egia da, lehen esan deuna, kotxek hemen gelditzen die. Baina sabelden sartzen dezuna, zurekin juten da. Ona. Poesia ona. Launak, hemen txe, indeuna da, potxa martxan jarri, eta saltxa berdi antzako, ebai, tipulina eta batzuia goxatzen jarri dugu. Eta ingo deuna da bitarten, erreportai bat ikustea jungo geha. Alboka jungo geha, alboka jatetxera, eta segituan gaude, hueltan. Utziko dugu goxatzen, eta hemen potxak ere bai, guantxe gaude hueltan. Jarraituko dugu autotaz ikasten. Kaixo Joseba, David, Nacho eta Endika gara, eta gaur Grosen gaude gure proiektu berria aurkezteko, Alboka jatetxea. Alboka maiatzak 13an irekizan, 3 lagun geha, Nacho, Madrildarra, David, Nafarrotik datorrela, eta nik Endika, Donostiarra. Eta, bueno, garrantzi asko emati jo denboraldiari, eta bertan barazkiak protagonistak dira, proteina animala komplementu bezala erabiltzen. Proiektua hasi izan, zeren Nacho eta ni unibertsitatean ikasi genuen batera, eta gero proiektu desberdinan ibiligea lan iten, eta horietako baten David ezagutu genuen, eta, bueno, ja geneukan buruan restaurante bat edo zeo zeritea batera, eta David agertu zenean, erabaki genuen irun artean prestatzia, eta pixkanaka junin geha lantzen proiektua, eta 2 urte ondoren Alboka atera. Dekorazioakin nahi genuen familiarra sentitzia, horregatikan jarri ditugu mahai bakoitzeko argitxo bat, orilla, pixkat gozotasuna emateko, eta gero erabaki genuen 6 pertsona barran jatia. Bueno, behin Alboka ezagutu ez dutela, guazen zukaldera, eta erakutsiko dizuet hemen bertan iten deun platertxo bat. Gure porru patata eskabetxian, bakaiuko kotxak pilpilakin, erakutsiko dizuet nola prestatu. Errezeta hau prestatzeko, hasiko geha barazkiak pixkat garbitzen. Gero eskabetxia prestatuko dugu, kasu hontan olioakin,
Getariako txakolinakin, sagarozpin pixka batekin, baratxuriekin eta tipula pixka batekin. Bueno, gure kasuan ez gea egunero merkatura juten, baina egiten deuna da agrikultorakin lanin gure hornitzaileak Usurbiletik eta Nafarrotik datozte, eta kasu hontan barazki hauek mirotzek ekartze ditu zuzenian Usurbiletik. Bueno, errezeta hau prestatzeko porru saldan pixkat inspiratu ingea, eta dakizutenez barazkiak protagonistak dira, baina proteina animalana guarnizio bezala erabiltzen dugu eta plateronek ondo errepresentatzeu. Porrua eta patata principal bezala jartzen dugu plateran eta gero kokotxak albotan jartzen ditugu pilpil batekin hemengo errezeta tradizional bat bezala. Kokotxak konfitatu egiten ditugu pixkat eskabetzen olioakin eta ja kokotxak konfitatuta dakagunean olio horrekin pilpila prestatuko dugu eta behin pilpila prestakagunean, joningo gea platera orkestia. Porrua eta patata jarriko dugu alde batetik, eta baukatuko dugu kokotxa jartzen pilpil pixka batekin goitik, eta bukatzeko baratzuri lore batzuk jarriko izkigu. Bueno, Joseba, eskerrik asko, hemen dakazu gaurko proposamena, espero dut gustoko izatia, eta dastatu nahi ezunean, bakizu nun gauden, alboka jatetxean. Eskerrik asko, aio! Hau pairukote, eta gora pilpil hori, ai ama, ze gauza ona, Lehatza ona da, baina lehatzan kokotxa, gota hobi ez da, Zertzea, zu bustan aldia, kogoti aldia, kokotxak gustatuko zaizkizu, ez da? Bai. Dena. Kanpon eskasin dauna, hemengoa dana. Ona. Bueno, bezarka da hondi bat, jarraitu horrela, eta guk gurian jarraitu behar deu. Hemen behar deuna da, behitu, telebistak magia pixkatiteu, eta potxak, hemen kasuelan, 30 minutuan itein da ongo dia. Freskoa balin badia guantxe sasoikoak. Baina, potekuak dianian, azkarrago egiten dira. Eta hau potekuak zian, eta zeituen india. Eta ingoituguna da, birrindu, barruko barazkik eta berriro berta botako ditugu barazkik. Zertako? Hemengo saltxa pixka loditzeko, fundamentu pixka emateko. Eta zugo lagunduko jazu, Jesus Mario honekin, bale? Birringailu hemen dakau, baino, lehendabizin behar dituguna da, arrantzalanak egin behar ditugu. Eta egin behar ditu tomate, tipulak eta piperrak arrantzatu, hemen, bertan sartu, eta gero hemen barazkik birrindu, bale? Hemengo izu sardezka bat, arrapatzeko. Bat edo bi bestela. Hau esekin, harrapatu barazki guztik, honea botatzen jun, eta danak harrapatu dituzunean, gero... Honekin puskau. Hau, barazkik, ez babarrunak, Bale? Venga, oso ondo. Hau listo, eta beste alden egin biharretena da, behitu perexila aurreatukoet, hau prejiteko martxan jarrikoet, eta arrautza egosten jarri biharret. Oso ondo. Bueno, esan alde zuzen bat auto dazkasun. O hau zer da, hartzaiai galdetzia bezala zen bat ardiazkan, o... Bada, banak batzuk konpontzen darenak, beste deskantzun darenak, azkena moitzen ditutenak. Baina ez tezu zango zen bat, ez da? Ez nahi duartzen. Ez gozatzen, bale. Eta, baina adibidez, zer dazkazu, 10 edo berrota 10. Ez, erdia. Erdia, bale. Eta, zezan behar nizun, bakazu baten bat kutsuna, ez dakit, bakit esatia dala ez dakit, Zeme danak eta zeme maite esun gehiago igual, ez da? Baina auto guztitatikan kutsunen aukiko zu baten bat? Altxorra ondilena zuetzako dana? Bueno, nik beti ne gustukoa izan da, bakarra da, eta beste inun ez da, eta Donosti, esan dezuna leno. Hori da kutsunena izango nuke. Bai. Eta modernuena, alzin dakazu modernuen bat ola? Modernuena, hispano-suiza bat, eta... garai berdintxekok Rolls bat. Rolls bat? Bai, Rolls Royce, horietakoa? Bai, eintzon handina, 12 zilindro. Vale. Phantom 3. 12 nube, o nola da? 12 nube, eta 1937 kotxe hoi eitei utzin zuen, alemanak prestakizunek ikusi zuen burrukako zedela, eta motorroi diseinau zon
abioia kaza Spitfireen motorra Phantom 3an dio atatakoa da. Zenba saldi dazka katxarro horre? Horrek, litroka esaten dugu. Litroka. Bai, 7 litro. 7 litro? Bai. Ope, erra katxarro, porque guain Zazpi haundi girenak litro, ikusten dian 5 litrokoak eta ikusten dian, baina Ja. 7 litrokoak ikusteko Amerik eta jun bihargea ez da? Eta gero hispanoa 12 zilindrokoare ue 9 litro terdi. 9 litro terdi? Bai, Horre gasolina arki tragatuko, ez da? bai, horretik joarrekoa da, baina orduan olako kotxe zaukenak etzion Etzion behitzen, ez da? gauzari kaso handik egiten. Ba, hoie die dauzketen berrintxonak. Eta danak ibiltzea aldituzu, noiz benkao, nola ematezu, nola egunero, astelena batekin, asteartia bestekin, asteguna bestekin, o nola teatzen dituzu horiek kalea, o noiz erabiltzen dituzu? Ni Joseba, behituko diazu, bi esku bakarri dauzketela, da? Bai. Orduan, ezin dezaket gauza asko egin. Tarteka behin bakarren bat, moitu, eta beste bat konpondu, eta ne mundue hola juten da, eta neoten die deskanso bitarten zai, noiz aterako. Ezkerrak ez duen hitziten, bestela horrengo zean zaunkaka ez da, ateatzeko ez da, Eta zezan behar nizun, jute altzea ez dakit, igual, hementxe, botolia, alde honetan, bale? Bai. Hoi da. Jute altzea, adibidez, ez dakit, egoten dia, egun klasikoak, kotxek iribiltzeko, esposizioan egunak, olako egunetan da ibiliko, zera, ez da? Bai, asko kanpon. Asko kanpuan. Bai. Nundik noa ibiltze zeate? Frantzin ibili naiz asko. Frantzin baino kultura gehiago daka, ez da, hola? Bai, bai. Betire... Departamentu bakoitzek egiten do azoka bat eta ikusmira bat. Frantzin. Astebukera gehienetan eukitzen dezu zer ikusia. Bai, Bai pieza bilatzeko eta bai kotxek ikusteko. Eta orduan frantzialde asko, eman bildurri gabe, dana ondo birrinduko. Eta hemen ningo deuna da, behitu, hoi honea bota ezkeo, igual pixkat dakau salda gehiagi hemen. Orduan ningo da salda pixka kendu. Lodillo gelditzeko. Gio bihar badu, beti dakau denbora salda pixka botatzeko bertara. Yeah. Baina iten badeu, salda gainean danan bota, oik dana gainea, akaso etxai guain txuguna geldiko orduan. Salda pixka kenduko jot, eta guain hori botako dugu honea, Jesus Mari iragatzita, vale? Kenduko izunik hau, bitu, a ver, golpe bat emango jo. Vale, hola, meneo txiki bat eman da. Aurrera eta nola bota ditugun piperran, tomaten, azalak eta dana, guain ningo deuna da iragatzi. Hemen jarriko izut, koladoria, horrela, hau, bertara bota, eta txukun azali gabe jarriko dugu ja. Hau, salda hau esan deun bezala, hau lodi gelditzen bada, bertara botako dugu, eta ere bai erabiliko dugu, saltxa berdiantzako. Eta hoi, ondo pasatzeko beste aldea, mingaina bat emango izut, betu. Hoi jarri hemen hola, ondo, apoiota, eta mingainakin zapaldu. Bale? Venga, oso ondo. Eta kotxe hau guztik, ez dakit, impuestuak, seguruak, papeleuak, berek triskantza eukiko, ez da? Bai, atera zuen matrikula bat H historika esaten dana. Oain ez alda, 25 urtetik gorako kotxe historikoak dira. Bai, eta guk dabiltzeunak dola oso antzineko dien, launtasune aseguru aldetio, eta ITV-ik ez dauka, eta zinturuik ez, sugetatzeko, eta aurrenekok farolak eta ez zituen elektrikok, baizik karburukin egiten danak. Hoiekin eunez. Intermitentek eta argi eta karburokin? Eskue. Eskue, imoen biziletan bezala. Eskue, bai. Vale. Una. Eta orduan ez daka ITV-ikan da, noiztikan atzea ez daka ITV-ikan? Oain dala urte bete, hola. Osea, guen arte pasain berri izan... Azkenekoa, Espaini izan da jartzen lege hoi. Beste lekutan urteek asko da... Adibidez, Frantzian aspalditik gane ITV, nik ikusten ditut moto celebre horiek eta txikiak eta beste kotxe eskapotabliak eta... Nola nahi dezu eurrezko erruedagin eta karburuzko argikin ITV-a jutea kotxe bat. Hoi parreitekoa da, hoxe. Bai, arrazoi. Eta hemen guantxe arte, hola uki gaitue
tresna horiek ematen. Bueno, baina txukundu alda pixat, alde hortatik. Txukundu alda orduan. Ni zirikatzet, baina zehose gelditzea. Bai, Bai. Bueno, zemuz dijoa hori, itxura errazeko lain aldituzu zu potxa batzuk gola. Nik ez, Ez? nik ez da bate. Jan bai, ez da? Jan gustoa gaine. Gusto asko. Bai, bai. Bale, hau, baitu, ondo iteko gola jarri. Eta... Ikutu iten doazpin eta ez da eroitzen. Bale, ondo, ordu nola jarri, Bale. Hemen ikusten den maniobra pixkat, kotxekin bezala. Hau mekanikuak eskua baka, Egin beharra dauna. Ondo, ikusi zu, bintzat pepitak eta azalak endu ditugu, Bale, bai. Hemen niko deuna dagoen bakailloa pregitu. Eta adibidez, guain, ze kotxe dakazu? Badakazu guain kotxe modernua, o kotxe sarretan ibiltzea beti. Ez, ni Rangerra dut, eta ni ezautzen haue furgoneta Renault Kangoo batekin, Bai, guztia pasatzen dut, hautzat haunea, gehatu be. gatu gabe, Bai, kanguak. behar zeinen, bai, ez ingurun, kanpoa Rangerrakin. Noan, bale, osea, bidaia luzia limakazu, Rangerra hartzen dezu. Bai, Rangerra. Eta bestela bertan ibiltzeko, Bai, Renault Kangoo. Kangua, bai. Ondo. Oso fina eta gaina, Kangue oso gorra. Nire bai badakatola furgoneta txiki bat, praktikoa dira gaina, furgoneta txiki dana sartzeko, zer gauza barroa sartu, atea. Ez da izango Kangoo 4x4 badago bat. Ez da? Nik ez da behar, ni mendia naizkuten Kangukin. Baina gauz bat ona dauke, eta berria eskatzeko hasi nintzen, da ez dala iten. Atzeko alden, bi atek irikitakon, dauke tapa bat, goien, kendu iriki iten dana. Eta orduan, pixu ondiko gauz bat, gruakein barrua sartu iten dezu zuzenen. Zureko Kangoo hortan? Bai. Eta zen motorrak eta ekartzeko? Bai, motorrak, kaja kambio kamioianak, o txerrin bat, o... Ikusten dut hemen bakoitze behazto jarra egiten diola. Oidek. Bueno, hoi listo, ez da? Haude ganaue. Ona. Bueno, hemen nire bakailua pregitzen nahi naiz, ingo duna bakailua pregitu, gio saltxaberdia bukatu, eta bagoaz txerrik itxarraka. Ingo deuna da, beste reporte bat ikustea jungo gea, bale? Guain, gozo gintzan bilagoaz, eta guantxe gaude bueltan, hemen, beste kontu batzu botatzea. Guantxe arte. Kaixo? Kaixo. Marixel eta Anabelen gara, eta gaur azukrerik eta glutenik gabeko ateak irikiko dizkizuegu. Guazen! Dulces Free orain dela urte bat eta erdi irikizuen ateak, 2023ko San Tomas egun bertan. Marixel Orozko da jabea, berak Kubatik etorri zan 2017an. Bere herrian existitzen ez ziren gozo industrialak eta opilak dastatu ostean, bere etxean hasi zen ikerketak egiten, azukrea eta irinfinduak ordezkatzea ahal izateko, eta horrela gozo osasuntsuagoak egitea lortu zuen. Dulces Free objektiboa da gozotegi inklusibo bat egitea, eta zeliako edo diabetes dituen jendeari gozoak hurbiltzea. Hemen saltzen duguna, guk dana egiten dugu bertan, tartak, kukiak, browniak, dana azukrerik gabe da, eta gozotzeko batez ere datilak erabiltzen ditugu. Eta irinei dagokienez, batez ere almendrazko irina erabiltzen dugu, baita ere kinoa eta arrozekoa, baino dana glutenik gabe. Gure produktu izarrak izango lirateke donuts carrot cake, Kinder Bueno donutsa eta Kinder Bueno cheesecakea. Urtarrilean hasi ginen etxerako bidalketak egiten. Gure proiektua ezagutuz gero, pasatuko gara sukaldera eta Marixelek prestatuko digu gure tarta berria. Goazen! Sukaldean gaude eta Marixelek prestatuko digu gure proposamen berria cheesecake Kinder Buenokoa.
Lehen da bizi, oinarria prestatu egin behar dugu, anakardoekin, datilekin eta urrekin prestatzen da. Gero, alde batetik, gazta krema eta endulzantea nahazten dugu krematxua egon arte. Arrautzak, maizena pixkat eta gure kremakinder etxean egindakoa botatzen diogu. Bueno, esan behar dugu 3 cheesecake mota ditugula hemen dendan, cheesecake klasikoa, fruitu gorriko eta kranbeleko cheesecakea eta berri hau Kinder Buenokoa. Marixeli oso ezagunak diren bi zapore nahaztea bururatu zitzaion eta Kinder Bueno tarta hau sortu zuen. Esan beharra dago arrakasta handia izan duela bezeroen artean, salmentan jarri genuenetik egunero egiten ari gara. Marixelek gozogintzako zalentasuna oso txikitatik datorkio, bere kabuz ikasi du dakien guztia. Nahaztu ondo eta gero hori oinarrira botatzen dugu. Ondoren, labean sartzen dugu 30 minutu inguru. Labeateran ondoren, usaina ikaragarria du eta uzten dugu dekorazioa ipini aletzateko. Dekoratzeko gainetik gure krema Kinder zabaltzen dugu, txokolatekin marra batzuk egiten dugu eta ur xehatutak botatzen diogu. Joseba, hemen dezu gure Kinder Bueno cheesecakea, espero dugu gustokoa izatea, eta badakizu nun gauden, Dulce Spring, Gros auzoan. Gero arte! Aupa bikote eta gora pastel hori, ai ama. Bueno, aurrena jango dugu azila, baina gero gozua, holako lehenbak gaur pusketa temango jo, zure gozo sali altzea. Hombre. Hombre, nola ez da, da honian eman inbiartza jo. Bueno, baino ez une oro, noiz behinka, normalien ondo jan, da geho, noiz behinka gozo pixkat, ez da? Hombre, mikatza baino nahiago, gozo. Oso ona. Bueno, hemen txe jarraitzeko gureakin, hemen, behitu ja zeitxuraka, gure potxak, ia inda daude, gatzan puntua jarri deu, eta ingotena da hemen zua jetxi, ez dezeiteko bakizue, horrun zurik, une oro hor martxan jarritzen badu, ez dira, lertu iten bukatzen, eta gero bestela pureiteko, eta puria ez dugu jango hor. Eta hemen, behitu tipulin eta batzu jase puntu dakan, inbertena saltxaberria prestatu, bakalioa bertan sartu, eta gero plateraratu. Eta hemen, arrautza gozi deuna, zuritu inbiar deu. Lagunduko aldiazu, arrautza zuritzen. Bai, oso ondo. Bueno, eta jarraitu behar dugu hemen, mingainai ematen. Baldakazu, Jesus Mari, hola, kotxe xumeikan, hola, 5.000 bat bezala, o zeo hola, Bazan, eta badakat. Badakat dakazu, bai, Bai, badauket antzineko kotxe bat, bai. Erderaz esaten zaio kabriole. Kabriole da, irikitzen horietakoa kabrio, no? Kabrioa. Deskapotable. Biate, eta gero, atzeko alden, maletan tokin dauke, spider. Erderaz, kanpon spider bada, eta hemen esaten zaio aite pudraz. Zatik, eskilara batzuk hanka jartzeko, iotzen sartzen barrua, eta kanpo jutentzea eseita. Atzeko alden. Bai. Hori alda erabili guain hola, iteu bia bezala, hor pasako altzun, kontrola pasako algendun horrekin hola, hanka kanpoan jarrita. Abeatz gaztek ibiltzen zuen deportibo bat bezala. Hor badao. Eta neskatilea hartzen zuenen, garai hartan ama zaintzea, alaba bekin etzon uzen, eta mutilek atzeko aitepudra sorta sartzen zon ama, eta alaba bere ondon kapota jartzen zuen, eta ikusten batzon nunbait egualdi txarra bazeola, turmoia, abitzen zan alderdi harta, eta ama zopa inda utzi harten ebijasak, etzan gelditzen. Gehiago ama hura, etzan juten alaba zaintzea, abeltzeiten zion mutile. Ona, hor base, hon besti bate bai, ez da? Que difícil es hacer el amor en un 5.000, nola da beste hori? Lehengo kotxetan, oizan sistemea ama kentzeko.
Bai, Hola, behin hola jaman da, ja... Bai, behin gaizki pasatzen batzuen, atzeko aldean, kanpon, aizea, ebie, eta hile guztik, arro inda. Venga, aio. Esaten zuen, behi da, alde zuen bat intzazu eta alde hemen dio. Vale. Eta, holakoak... Hoi da, 5.000, zeuk esaten dezuna, guretzako, familitan sesioa jartzeko bidea. Eta, holakoak ikuste altzian leheno, holakoak eta... Bai, hori, Amerikanea asko zan, moda hori, kotxe horitako. Bi plaza, deskapotablea, eta atzen, tapa bat, maleta beza baino, iriki, eta tapea bea da respaldoa. Da, asintu egoten da barru. Eta horko esaten zan bezala, que tiene bez patinen neska, ordu nolakoa sekana, jata... Kearri, Hau zein erditu baio. Hoi geho, betu, lautanin nabazuela. Lautanin, eta geho jarriko jo gola plateran gainean. Hemen ikusezu, saltza berri daiteko, falta zuguna dela, salda. Salda, potxana, erabili dugu, Ja nola elkartuko deun, hau gehatuko, ezin be. Oain lodituko hemen saltza berdia, bertan hilarra sartu, bakailuei berotu, zea prejituta dakau, eta goaz laizter, hemen plateraratzea. Bueno, eta baldao autoen bat. Hola, eske, zuzea lehengo kotxe ni naiz, Kopa Turbo eta Forrescor da, bakizu emetresa eta holakoak. Baina zuk eukiko aldezu kotxen bat hola buruan, ez da kasuna erosiko zenduna. Beti. Beti da kasu baten bat. Guantxe zein da kasu, hola, eskuatzeko goguakin. Eta zati batzu dazkat. Zati batzuk zerrena? Nea metx horrenak. Bai, zein da auto hori? Auto hori, hoi hemengoa zan. Eta oain iken nahi nahizenare amez bat zan. Eta aurrea ia ateratzen nahi nahiz. Ze auto da? Lehen esan deuna, Hispano Suiza, Alfonso XIII, karreratakoa, bakarrik lau o bost, ez dakigu, garbi liburutan eintzien, prototipo bezala. Eta Tolosako gizon honek idazustat zauken hau. Da, famatu izan zan hemen Igeldon da ioerak eta irurako retan ikentzien lanzada so esaten dana eta hor famatu. Hori karrera horiek zien lasarteko karrera baino lehen hau. 1900 da, zortzi, 10, 12, hor. Eta asko jute zinean karrera horiek ikustea, bai, afizionatua zinean karrerak ikusteko eta holakoak? Ni ez nintzen bizi, karrera horien Ja, garaia. baina, geroko garaitan, gero lasarteko zirkuituan, eta... Lasarteko zirkuituaren ni jaiobe, neon. Bai, Lasarteko urte asko pasaria orduan, zirkuitua 23 hasi zan. Eta bukatu zan, gerra 36 netzan egin, ia gerrea zan lako. Hor bukatu zan. Eta, zu sekula ina dezu, karreran baten parte hartu automobilan, idatzen. Gustatzen zat, deportiboa, Bugatti batekin, oain frantzianoa, datorren asten Bugatti batekin. Bai, Bai. Baina lasterketa ez, bakarrikan nola... Bai, ibilaldi bat. Ibilaldi, baina dar rally sprint horietako bezala hola, konometruak inda jakiteko... Ez, pena mateinei garai hortako kotxeek zergatik. Hoien materialak, aluminiok eta motorrak, gauza egizkoa danen nekatuta oten die. Ia kalidadea gortasune galduta. Orduan kontu zibili behar du. Ja, bertan beraz gelditzeko ez da. Hortako dauzkuzu gaur replikak. Igualtxuk, eiten die, Amerikatan da toki askotan, baino dana berria. Laun, behitu hemen, ze ERRZ eta indeun, itziten hain ginen bitartian. Hemen txe, eundoko botxak, bakailuakin saltza berdian, eta... Eskerrik asko torteatik, eskerrik asko zure kontu kontatzeatik. Motxa gehatu zaigu saioa, hainbeste kontu den euskane kontatzeko, baina... Gu herri eskerrik asko tokeina, ekarri asko. Ekarri asko, eskerrik asko. Eta ekarri hurrenare, a ber, automobilen bato, elkarrekin ibiltzeko. Tauta alden ibiliko, beha, sautetik eta ira bazkaitzea, Lekue prestauta dukuzuna, ikainen. Bueno, launak, mil esker horreteatik, eta bihar arte, ondo izan. Agur. Agur.